Minbizia gure satiba da. Gure zelulak dira eta arekin bizitzen ikasi behar dugu. Bestela, gure alde egin beharrean, gure aurkagoaz. Nora Adibastida erizainak, minbizia eta pertsonen arteko harremanak landu zituen unibertsitateko proiektuan. Gaurkoan, minbizia eta tratu gizatiarrei buruz hitz egingo dugu berarekin. Kaixo eta ongi etorri gertuagotik saioaren bigarren atalera. Gaurkoan amendako gurekin Nora Adibastida. Kaixo, Nora. Kaixo, Juan. Lehenengo galdera bat. Proiektu hau aukeratu aurretik, gai desberdinak edukiko zenituen mai gainean. Zergatik aukeratu zenuen gai hau eta ez beste bat? Nik uste unibertsitate guztietan iguala izango dela. Nik gradukarako lana aurkezteko nauzkan erizainak guri irakasleek proposatzen zizkiguten gai batzuk, eta gauzakagun aukeriak guk ere beste gai bat proposatzeko. Eta nire kasuan, aurreko urtean 3. mailan hasi ginean proiektua lantzen, eta hasi batetik gogoanakan minbiziaren inguruan idazteko, eta gero aparte nire lana oinarritu da kasu kliniko batean, familiar batean, eta gogoanakan bere kasua lantzeko. Orduan nik uste nire kasuan izan dela aurretik pentsatu danakan gauzat. Espainian minbizia bigarren heriotza arrazoia da gaixotasun kardiobaskularren ondoren, eta 35-64 urte bitarteko lagintaldean lehen heriotza arrazoia. Hala ere, gehienok ez dugu minbiziari buruz ezer jakin nahi. Esan dezakegu minbizi hitza tabu bat dela gaur egungo gizartean? Nik uste baietz. Zer esate dizut, nik lanian zoritxarrez kasu asko ikusi ditugu, eta notatzen dut lankideen artean dela ohiko hitz bat, eta egunerokotasunean asko erabiltzen dugun termino bat minbizia kantzerra, eta konturatzen naiz, igual kuadrilan edo familixan hasten izenean basose kontatzen edo, egizan esan jendeak ez duela nahi horri buruz hitz egin, eta notatzen dut egizan jendean izan bala goza tristeri buruz ez hitz egitea. Eta kantzerra egizan termina ateratzen bada, kuadrilan asko notatzen da, jendea bai zozatizula, baina horri buruz hitz egin sakon hitz egitea ez dutela nahi. Zure proiektuan Hildegard Peploren eredua aipatzen duzu. Zertan datza eredu honek? Peplo zan erizain bat konsideratzen zala erizaintza psikiatrikoan ama. Eta Peplo izan zala lehenengo erizaina hasi izan da ematen garrantzia erizain paziente arteko erlazioari, ez? Eta orduan nik uste nire lana lantzeko erizainik aproposena zala, lantzen zitzun, paziente batek bere gaixotasun prozesuan dauzkan fase guztietan erizainen eta paziente arteko erlazioa nolako pasan. Eta nik uste aproposena zala nire lana lantzeko. Zein lotura dauka minbizia eta tratu gizatiarra? Nire ustez tratu gizatiarra alde definitzu pazientiak eta erizainak pazientiari eskaintzen dion tratu goxo gertuko bat, ez? Nik uste edozein gaixotasun edo gaixotasun prozesutan garrantzitsua dela pazientiari ematen jakon tratu gizatiarra, ez? Baina, kasu honetan nik uste minbizia pairatzen dutena diala tratu horri garrantzia gehien eman diezaiokoten lagintaldia, ez? Eta nik horregatik aukeratu nahan ere bai tratu hau paziente mota hauetan. Zein izan zen zure proiektuaren helburua? Nik behin proiektua itxian nahi nabanean helburua planteatu nintzen, ez? Eta helburua esan, erizainak paziente gaixo onkologiko emandako tratu gizatiarrak zelako eragina zeukan bere osasun prozesuan, ez? Bere sendatze prozesuan. Eta nire helburua esan, bigarren helburu moduan esan, konfirmatzea onura bat zakarrela tratu goxo eta gertuko bat ematiak. Zure proiektuan aipatzen zenuen Espainian minbiziaren inzidentziak gora egiten jarraitzen duela urtez urte. SEOMek, Sociedad Española de Oncología Médica,
eguneratutako estadistiken arabera, estatu mailan 2012 urtean, baino ia 210.000 minbizi kasu gehiago, antzeman ziren 2013an, eta igoera nabarmen honen joera mantentzen ari da. Zer egin dezakegu joera hori jeisteko? Bueno, nik esan dezaket genetika beti puntu garrantzitsu badala, asko pisatzen dagoen puntu badala, baina gero guk indezakegun gauzen artien daudela bizio itxurak ondo erugatia, ez? Bizio itxuren artean gehien azpimarratzen dituguna dira dieta osasuntsu bat erugatia, ariketa fisikoa itxi, ariketa gehien, eta drogak eta, alkohola eta drogak baztertzea. Eta frogatuta dago, 3 gauza hauek asko aregatzen dituztela bai edozein prozesu eta minbizi prozesuak ere bai. Badakigu barren aldizkariarekin eta alkarri elkartearekin kolaboratzen dozula idatzi desberdinak egiten. Horien artean, testu bat aurkitu dugu, nun aipatzen duzun Jaigelin hitza. Irakurritakoan, gaurko gaiarekin lotura zuzena daukala pentsatu dugu. Zein esaneia dauka ez ezaguna den hitz honek? Jaigelin da hitz fetitxe bat Alemaniakoa, eta da hitz mota horietakoak ez dazkanak itzulpenik beste edozein hizkuntzatara. Eta hitz honek nahi dagoena esan da, erdaraz esangoet, sentirse komodo en un lugar acogedor. Eta nik uste dut, saiatzen dela bintzat, osasun langile guztiak, pertsona bat, minbizi prozesu bat pairatzen dagoenean, ahalik eta eramangarrixen bihurtzea prozesu hori ez. Guia zein desuna egin da, gertatu dana ez gertatzea, ez gauzako beto jutzia, azkenean indaldozun bakarra da, gure partetikan, ahalik eta eramangarrixen eta ahalik eta komoduen egotia prozesu hortan. Eta nik uste hitz honek ondo definitzen da bala egoera hori. Amaitzeko Nora, zein pentsatzen dozu dela minbiziari aurre egiteko erremediorik onena? Nik uste dut erremedioa dagoela esatia gehien dela, zer lehen esan duten moduan, bizio itxurak badaukate zer ikusi handia ez, gure osasun prozesuetan. Eta bizio itxura horak ematia asko itzen dugu. Baina genetik ere bai hor gau. Orduan, batzutan toka bitxe jaku, eta erremediorik onena nire ustez da, onartzia, toka hori jatzula, pasa hori behar dozula.